Gazteon bizkar gainean jartzen denean pisu handiko hitza da tradizioa. Nola folklorean ala kulturgintzan. Baina tradizioari segitzea ez da beti tradizioa errepikatzea. Are, ekarpen handiagoa izan liteke tradizio egitea. Horrela berritu, zabaldu eta aberasten baitira gure ohitura eta eremuak. Modu batean edo bestean horretan dabiltzan 3 gazte ekarri ditugu gaur gurera. Inau Zubizarreta, Lur Errekondo eta Leire Vargas. Ongi etorri zulora. Has daitezen. Kaixo, hiruoi, tradizioari traizio izenburua jarri diogu gaurko atalari, baina tradizio guztiak ez dira berdinak. Gaur gutxienez, 3 tradiziotan edo 3 arlotan ari zareten 3 gonbidatu ekarri zaituztegu. Hortik hasiko gara, zein tradizio hori segik ari zarete edo zein da zuen arloa? Ni askotariko gauzetan aritzen naiz, hizkuntzarekin lotuta batez ere, izan ere alde batetik literatura sortzaile zat daukan neure burua, poesia idazten dut, baina baita prosa ere, eta bestalde batetik bertsotan ere banabil, batez ere orain bertso emanaldi batekin, zeinetan bertsoa beste disiplina batzuekin uztartzen dugun eta pixka bat hor tradizioarekin hartu eman handiagoak dauzkagu. Ni guain hori herri jasotzailea naiz eta Euskal Herri mailan lantzen den kirol bat da, herri kirol bat. Eusko Baloitik nator, orduan mundu mailako kirola izatean ez dituzu hainbesteko perfil desberdintasunak ikusten. Baina herri kirolan eta herri jasotzailean mundu hontan eta bai dator baserri mundutik, mundu maskulino batetik, indartsutik, gorputz perfil batetik, eta azkenean tradizio batetik datorren jendia dator baitare familitik datozten kirolak dira, herri kirolak bai, sega, aizkora, harria, kirolan dana da herri kiroletan, eta tartekoa harri jasotzaileana da. Eta dana izan da beti familien etxian, baserritan, ez dakize, eta justo guk ni zeta eskolan nago, geho ostolaza eskola daude, eskola batzu daude, nun bertara juntzaitezken ez familikoa izan da, sagakoa izan gabe ikastea. Eta horrek ere bai gate pila bat zabaltzizkizu, ez? Eta horrek ere bai ikustian jende berria interes propio batekin, kirol hori ezautzeko interesakin aurkeztuela, eskoletako jendeare bai oso pozik dago, azkenean gutxitzen aizalako, minoritario bihurtzen aizalako, itzalian gehatzen aizan kirolak zialako, eta indarren ematen aizaiolako ere bai bain. Orokorrian, bai komunikabide aldetik, bai eskolak eotian aldetik, eta bai perfil desberdinak azaltzen aldetik, jendeak ere bai esateko, nire bai igual aurkeztu nahiteke honta, ez? Ni moduko kalekume batzuk dabiltza horretan. Exactamente, hori da. Bai, ni txelistia naiz, baina, saiatzen naiz musikia danetik guetan apur bat, ez? Txelistia izateaz aparte, sortzailea be bai, irakaskuntzan be ibiltzen naiz, ikerketan be bai, da, apur bat, txelua ardatz hartuta beste gauzatxuak ikutu. Aipatutako tradizio horietan, zentzurik onenean, zertan egin diozue tradizio edo zer egin duzue berria edo zer aldatu nahiko zenukete? Nik esango nuke, nik gehien bat egiten dudala jarduna, orokorrean hegemonikotzat hartzen diren eta beraz erdigunean dauden eta ikusgarritasuna daukaten gorputz horiek bereziki genero eta sexu disidenteak integratzeko horreta leku bat egiteko adierazpen horietan, ez? Bai fikzioan idazterakoan, poesian azaltzen diren subjektuetan eta baita bertsolaritzan jorratzen diren gaietan ere. Nik uste, harri jasotzen hasi nintzanetik freskotasuna aportatu diotela. Gero baitare komunikabideire lan desente egin du, orduan kanpoa behira, hirugarren pertsona horien interesa piztian, nik uste ere bai ikusi dela aldaketa hori, eta bai hurbiltzeako garaian eta baitare probatu nahi izateko garaian bai, kanpoko pertsona horiek, eta oso aberasgarria iruditu zaigu.
Ni gehixen bat gizon zuri aldunan bireti desmarkau eta beste lenguaia batzuk landu, beste gune batzutan kontzertua jo, biolontxolo bat beti lortzen da musika klasikoakin eta areto formalekin, eta benetako tabernetara fatia, gaztetxetara, langileak da zen lekuetara fatia, gehixeman beste lenguai bat ibiltzia. Eta hori gehixeman traduzio duten da, bai jarritxa, sutirik, modu ezberdin eta jo, eta gero teknikoki beste modu batera erabiltzea gorputza bera, bai interpretiana eta baitza instrumentuana, ez talako modu bakar bat existiruten hainbat modu egon lehikie, erabilizeke zure gorputza perkusio moruen, instrumentuana bai, join zaike, ez da zer txarto, apur bat. Lehen txanda hauekin kokatu gara pixka bat, jarraituko dugu gaietan sakontzen, baina lehenengo haize fresko pixka bat utzi behar dugu barrura sardadin. Portillo, kalean zer diote? Tradizio zale fama da gau euskaldunak, ematen du txapela buruan jarri duenetik ez deula nahi kendu. Guazen ikustea aber nola esnatu dian gaur lehioan. Tradizional edo apurtzaile. Zuen ustez tradizioak zer dira, onak edo txarrak? Segun. Nire ustez ez dauz tradizionak eta tradizio txarrak, sino gestiona baldozuz tradizioak modu batera edo beste batera. Tradizioe beti esan da geure ohiturek, geure gauzek. Eskanien zainduin biduz eta importantik diez. Batzuetan txarrak, ze obstakulizatzen dute la novedad. Ez dut oso ondo speaking. Eta zeintzu gestionatzen dira ondo eta zeintzu gestionatzen dira gaizki? Tradizio batzuk adibidez, egun bat, jaialdi bat edo dantza tipiko bat edo lako tradizioak ondo. Adibidez, sesenan korrikek, nien hau ados. Por ejemplo, beste gehixenak hizkuntzek, bakotxan ohiturek, horrek bai. Eta dauz tradizio batzuk izan aldiela praktika matxista batzuk edo jo que se, zapaltzaileek edo zinekiko. Orduan, ohiturak mantendu edo aldatu? Nik mantenduko nituzke, baino gauza berriak jarriz. Jai herrikoiak eta beti izan dian kirolak eta hemen nik uste hori mantendu behar diala, zalantza ikan gabe. Baina gero, adibidez, elkarte gastronomikotan da berdintasuna eta hori aldatu beharko litzateke. Zergatik daude, gureak direlako. Ez aldatu, baina bai adaptatu. Tira, denetik dago hor kanpoan, baina nik jarraitu nahiko nuke zuen lana ezagutzen, zuen lana eta zuen motivazioa, Leire zurekin hasita. Ikuskizuna sortu duzue, hainbat bertsolariren artean, badirudi badagoela halako motivazio bat, ez? Bertsolaritzari kritika egin eta zirikatzekoa, edo badago halako nahi bat bertxotan esan ezin direnak beste modu batean esateko? Bai, nik uste baietz, azkenean bertso emanaldi formatuak ematen digun aukera da diskurtso bat nahi dugun luzeran eta sakontasunean. Emanaldiak eskaintzen dituen aukeretan, baina azkenean bertsoaldi bat, baino asko zabalagoa den formatu batean sartzeko ez eta beraz gehiago sakontzeko horretan eta saiatu gara pixkat gizarteko esparru guztiak hartzen dituen edo arditzakeen diskurtso hori ikusarazten, ez? Eta gehien bat egiten saiatu garena da sistema heterosexuala nolabait kontzeptu moduan adierazten eta nola zapaltzen gaituen erakusten eta nolabait pitzadura batzuk eragiten hartan eta zehazki bertsolaritzaren testu inguruan kokatuta. Bertsolaritzaren testu inguruan, zer da zure ustez zaharkituen gelditu dena edo gizarteari behiratuta atzen gelditu dena? Nik uste guztion imaginarioan agertzen dela bertsolaritzan pentsatzen dugunean gizon baten irudia,
inguru geografiko eta linguistiko jakin batekoa, hizkera eta adierazpide jakin bat ekoizten duena, eta horrek beste gizarteko gorputz eta identitate guztiak kanpoan uzten ditu, ez? Eta beraz, gu saiatu gara hori azkenean hor dagoen bortxa eta zapalkuntza ikusarazten, eta gorputz horiek bertsolaritzan ere lekua izan dezaketela aldarrikatzen. Lur, zure kasuan zerk eraman zituen harri jasotzailena moduko mundu a priori esango dugu maskulino batean sartzera edo zerk erakarri zinduen? Nik printzipioz kirolutxangatik sartu nintzen, enun hartu gero aurrea behira jasi nintzanean bai pentsatu nula kirol maskulino batien ari nintzala sartzen, baina lehen osan duten bezala eskualoitik nator, mundu mailan hainbeste perfilietako jendiak jokatzen du, ez dela desberdintzen, ez, maskulinoa, femeninoa, pintzela batzuk badaude, baina orokorrian ez daka hainbesteko hauskortasuna, harri jasotzaile mundua daukan bezala, ez. Eta ni hasi nintzanean izan zen kirolutxangatik, baina gero ja plazaratzen hastezean momentuan, eta entrenatzeko giruan bai hasiera baten, nabaritzen da, kirol maskulinoa dela, oso errotuta dona aspalditik, ondo sustraituta daola eta horiek ateatzea beretan zaila dela, baina, pixkanaka hain lehikela, eta zure bai egurra eman da, hola esateatik, aldatu edo moldeatu dezakezula pixkat, ez? Bertako jendian pentsakera, naiz eta heldua izan. Eta egia esan, ja pixkat aurrea junala, ikusita plazan ze perfil egoten zan lehen eta ze perfil da honoain, zatezu, aldaketa polit bat iten nahi naiz, ze ja ez da betiko gizona bere txikitero fiurakin, ez? O txapela alkandora barrendikan eta epaitze zaituna, ez da ondo, ez dakize, eta jendia interesakin dijoa, harrigarri jaite zaio, gustatze zaio, ez dakit jakin min hori pizten du, eta zure bai guztua sentitzea orduan, ja ikuste zure bai perfil aldaketa bat eragiten aizeala, eta horrek bete ite zaitu. Einaut, musika klasikoaren edo akademikoaren munduak oso zurruna dirudi, behar bada horregatik nahi izan duzu kortxe horrekin hautsi? Bai, gehiago izan zen biherra, ez, autokontziente bat baino, beti zurruntasun hortatik abiatzen gitzen, ikasterako orduen, eta ja iguinutan inguen mundu hortaz, azken sortu biherren molde ezberdinak, segunda bakoitzak ze bertute dauken, ze interes eta holan, moldatu da personia, ja aurrez estableziuta hauen marko batera, ez. Eta bizitza guztien hor, lotuta, eta poli-poliki hasi nintzen gauzak itzen, eta horrek emusten galdutan hauken, igual astuta, baina igual sekula euki ez duten grina hori barriro hartu eta gogorra hau sartzeko. Guk zuloran ere baditugu gure tradizio propioak, eta esango dugu WhatsApp taldean badaukagula beti parte hartzea gustatzen zaion lagun bat. Adjetiboak zuek jarriko dizkiozue, gaur bidali diguna entzun ostean. Apa ekipo, zorionak, ez dakit zeinan programei izena jartzen langilea, baina, igual dago bekario bat hortarako, baina hontan asmatu. Tradizioari traizio, hori da zuzen jendea egiten nahi flipatzea, naiz. Jendeari haua betetze zaio, esaten, dena hola berrazmatzeko, eta dena hola zalantzan hartzeko, ni jende horri eskatuko nion pixka bat relajatzeko, eta galdetzeko hau euren buruari. Zerbaitek hainbeste urte baharamatza, igual izango zerbaitegatik, ez? Ez izango zu hemen klaseko azken listoa iritsi eta gauzak aldatzen hasikoa, ez? Planteatu bizkarat hori. Zenbat urtetan mantendu da, zerbaitegatik izango da. Hemeste tradizio. Hola tradizioa, joder. Tradizio hitzari guk konotazio positiboa eman diogu, baina bistan denez denek ez dute berdin ikusten, hitz egin dezagun aurkitu dituzuen erresistentziez. Lur, harri jasotzaileen
munduan ezakita aurkitu duzun jokabide matxista edo atzerako irik? Bai, bueno, ohikoa nadan, esaten nuna, ez? Gizon helduk juteianian plazara ikustu pertsona bat, behaien perfiletik ateta dona, harri jasotzaile irudia, ez duna guztiz betetzen, eta honek zehaltzakoikoa, ze piura. Eta eguneratu haimote. Atea ire burbujatik eta eguneratu ze azkenian danai errotuta jarraitu berra dugu, bai, badudela igual gauza batzuk mantentzia polita dalak, baina eguneratuta egotea ere zinbestekoa da, ikustezu, indarra ematen nahi zaiola harri jasotzailean mundua, guztiz galduta ez esango, baina nahiko xumeze honian, eta hemen balin badu pertsona hau zerbaitetik da. Orduan, bai demostratu nahi duelako beak realdula, eta gustatzen jolako, eta deitzen jolako. Horrek bakarrik, esan behar duzu, ona, gaur egungo gaztiak ere ontan imatziela, milaka eta milaka urtetatik datorren kirol batetik, esatezu, oandik interesa pizteon gauza da, eta orduan zeatik ez aukera bat eman, ez? Eta gero aldezunean eta ikuste benien gaizea, oideko indarra da, oideko imakumia esateko gaina. Baina, demostratzen zezun arte, horre gaitzea baina behien artian. Zer, eta beti daudere bai, komentario, igual gorpuzkeran aldetikan, eta bai, izatezue igual beste gauzatutako balio ezula, baina hortako ez, eta horrek bai erretzen zaitxula, ez? Baina, bueno, nahi bai hitzez gustatzen zait erantzutia batez ikaz, gizontzairrei, errespetu falta dalako, eta nahi hortan. Eta bestela, demostratzen, ez, indezaketela, eta hau aldatzeko etorriala, eta egokitzezea, igual, baserrin gehatzea bezula. Einaut, zure kasuan nola ikusten dute zure ikaskide, irakasle eta barrek egiten duzuna, zorotzat hartzen zaituzte? Bueno, egiz esan, ez dauketolan harreman handirik bestelako instrumentestekin, ez? Eta hor bi mobidatik izen leheke. Bat igual, dagoelako lako informazio gain dosi bat eta jentiak ez teixelako ez nun behitu. Eta beste alde batetik, lehena aipatu bitu zuen resistentzia horreik eta ez, badazelako, eta alako isego hori, isiltasuna hori baztertze hori beha desprezu eitxeaz. Gero orokorrien jente, musika klasikoa da ez da ikasio sokasko instrumentuak bereziki, horrei guztua hartzen dago, azkenean da zoze fresku eta, baina hori, gero ja bai musika eskolek, irakasliek eta kasularrein barik, igual bai, perezien mute utzelako, ez? Norbera be esfortzamen bida eta bere konfortzonatik apur bat urten da bestelako gauza batzuk ikasi, proaktibo bai izen, ez da izer. Da jentia, neko komodua orokorrien eta pasando un poco. Baina, bueno, nik uste lehenago erandu hau jenti espaioako dala, ze bestela sarkitutako instituzioak di eta releboa suertau da. Ez da inoz, baina espaioako di. Leire, bertsolaritzan zabaldua dago kasu batzuetan garai bateko arekiko alako nostalgia moduko bat, ez? Ez dakit ados dauden edo jada ez horren beste, baina adibidez, kartzelako lanari ganbara izena jartzen ere izan dira alako kexa edo erresistentzia puntutxoarekin agertu direnak. Bai, nik uste azkenean botere posizioan dagoenak ez duela ikusten ze zapalkuntza egon daitekeen ezarrita dagoen horren atzean, ez, eroso daude hor, eta ez dute aldatu nahi, azkenean haien posizioa ikusten dutelako arriskuan, baina nik uste nahiko, adibidez, ganbarakoaren kasuan ikusiz gero ze azalpen dagoen horren atzetik eta hori egin dela zaintza bati begira eta azkenean kartzela hitzak eta kontzeptuak daukan karga hori pixka bat alde batera utzi nahian nahiko logikoa dela ikustea guztiontzako positiboa den zerbait izan daitekeela, ez, baina egia azkenean zu zaudenean ohituta privilegio batzuk izatera gaitza dela
bapatean horiek erraz joaten ustea. Erresistentzia horiek zertan igartzen dira edo zertan somatzen dira? Nik uste azken batean dagoena dela gorespen bat profil jakin bati egina ez, hori gizona eta inguru linguistiko jakin batekoa, eta gertatzen dena dela gainera profil horretako jendea dela botere posizioa hartzen duena, beraz naiz eta agian plaza alternatiboa eraldatzen ari den, plaza hegemonikoak jarraitzen du pixka bat lengoari atxikita eta gehiagoari da kostatzen hor aldaketa bat ematea, baina egia da azkenengo joan den urteko txapelketetako emaitzetan ikusi dugun bezala badagoela beste gorputz batzuk hor hartu duten presentziaren aitortza bat ere naiz eta gero zenbakiei begiratuta ez dagoen konparatzerik adibidez zenbat gizonek hartzen duten parte txapelketetan eta zenbat gizonek egiten duten aurrera faseetan eta gero agian finalean beste irudi bat egon daiteke, baina bide asko dago oraindik egiteko. Aipatu ditugu oztopo eta trabak, baina bide horretan izango zenituzten aliatuak ere, zeintzuk izan dira zuen bide lagunak eta zuen erreferenteak? Zalantza barik egon dira aliatuak eta erreferenteak, eta nik uste nire kasuan behintzat horiek izan direla bertsolaritzan bereziki aurrera egitera motibatu nautenak eta baita literaturan ere, baina justu bertsolaritzaren kasuan mugimendu transfeminista nahiko presente dago bereziki sektore batzuetan eta gainera da diskurtso bat plazan lekua hartzen ari dena justu bertsolaritzak den molde eragatik ematen du aukera diskurtsoa esplizituki txertatzeko praktikan, ez? Eta beraz hor nik uste askok aurkitu dugula geure burua azaltzeko eta geure antzera pentsatzen duen jendea aurkitzeko bide bat, eta nire erreferenteak oro har bertsolari inguruan dauden eta bertsolaritza transfeminista praktikatzen duten guztiak direla esango nuke. Nire Euskal Herrixen zentzu hortan bastante basamortua moruen dala, ez? Hortan, isa dagoela Maitarre eta Jauregi musego, baina gero hortik kanpo ezer gutxi dago. Gutxuten referentiak txelista maia mintzet, kanpokuak. Gehixen bat Amerikanoak, estatu batuarrak eura abitze gauza barrixak eta egiten. Nik aliatu bezala nik uste danak izan ditutela. Nire inguruko jende guztia, hasiera batean igual komentatzean harri jasotzen hasi naizela eskualeko mundutik eta jakinda pusketaka ero izan naizela marmila lesio ukitutelako, nola hasiko zea harria jasotzen. Baina, ikuspuntu komiko hortatik esatezu, zuk nola danean animatzezean, zuk alko zu, ez? Hortan segita, orduan, aliatu bezala danak, animatu bintzat danekin die. Eta erreferente bezala, nireik egunerokotasunean harriakin entrenatzen lierni dakat, behar dator beste mundu batetik guztiz ezberdina, crossfiten aitzea, baina behar da estetiziena da, beti makillauta ibiltzea, tatuaje pila badazka, eta behar gire bai asko hausteu harri jasotzen munduko perfila. Orduan, bilek tandem oso polita indeu irautza bat sortzeko garaian mundu hontan, ez? Gero kirolari begira, Karmela Gizasolare bai harri jasotzailean ezako referente bat da, guaintxe onena dalako, gero Idoia Etxeberriare izan zen, eta erreferente bezala, kirolari bezala horiek. Baina irautza sortze aldea, Liernikin gehatzen ez, bai. Lierni osa eta biokaritzen zarete esango dugu gazte eta pixkat eskemak aurten sumatu duzue gaztetxoagoengan halako ez dakit irrika bat edo ikusten dutela zuengan, igual hau egingo dut. Bai, esan digu, Liernitan ikun ginean, zuze berria probatzea aldea, eta hasiera batean ez genekan kanpoa behirazera gineko genuen pentsatzen, ez?
Baina, bueno, udan eustolazak eta gu baino gaztegoa dianak 16 urte inguru dazke, bueno, ez hartxio ere bai, baina oso gazteak dira, eta eskola hortan de bai bada 14 urtekon bat, gurian ere bai, eta azkenean, hainbesteko adin desberdintasuna egotean gure kirolian, eta perfilak bai, azkenean jendeari ere bai interesak gehiago pizte zaio. Eta plaza hurbiltziak eta gehiago animatzea, kartelak ikuste ditunean bai, galde bite izu ere bai sare sozialetatik, eta pila bat ikusia jendean zenbateko iragina izan dudun, eta txapelketak eta antolatze dituen gizon helduk, ez da izen bat urte joazinen, jubilauta dudenak eta horta dedikatzeanak, esan izan dugu, ez zuek ekarri jozue harri jai freskotasuna, zuek gara jonek ez, oain hasi izaten berrik, eta horrek pila bat betetzen zaitu. Inautzuk aipatu dituzu referenteak, ez dakit bide lagunak zeintzuk sentitu dituzun, edo ez dakit ikaskiden aldetik edo halako egoxotasun bat edo sentitu izan duzun? Ingurue, etxekuetatik hasitza laguneta eta gero ezautzen ez tozun inguru hori bai, ez? Azken Euskal Herrixen, daneti dago, jentia oso karkasa marra beti guko itxutzana olako gauza barrixe eta aldi berien sektore bat beti zendala bastante aurrerakoia ero vanguardistia, ez tezean ditzu. Eta hori beti haukotzu leku txon bat zuria erakutzi alizeteko eta gero zelaiz beste zaitzuna, ez hortik hasi eta gero zeo bat hartzetik o gurean. Tradizioak bere egitura eta espazio propioak ditu, ikusgarritasuna ere bai, beharrezkoa da tradizio horretatik kanpo bestelako egiturak edo espazioak sortzea? Nik uste baietz. Esango nuke, tradizio ditzen dugun hori ere ez dela bere gaina hau da, dela eraiki den kontaketa bat esan nahi dut. Bertsolaritzan esaterako gaur egun badakigu historian zehar egon direla emakumezko figurak ez bakarrik ez direla horiek ikusarazi esan duzun bezala eta horrek hainbat eta hainbat pertsona eta errealitate uzten ditu bertsolaritzatik kasu honetan kanpo. Eta beraz ez dio erantzuten euskal errealitate orori ez bakarrik oso eremu eta egoera espezifiko batzuei eta horrek azkenean eragiten duena da hori istea eta mugatzea publiko horretara eta ez erantzutea beste batzuen beharrei eta beraz jende horrek bertsolaritzan izan dezaken interesa baztertzea edo nolabait itzaltzea beraz nik uste beste disiplinetan egiten den bezala utzi behar dugula bakoitza beretik sor dezan eta horrek forman ere eragina izan dezan eta ez noski tradizioz sortu den hori alde batera utzita, baizik eta elkarrengandik ikasten. Esaterako nik uste oso agerikoa dela hori emakumeak eta ondorioz feminismoa bertsolaritzan sartu zenetik eta baita ere queer mugimendua eta abar beste plaza desberdin asko sortu direla oro har plaza nahiko alternatiboak, baina erakarri dutenak beste jende oso desberdin bat bertsolaritzara eta bertsosaletasunera. Nik esango nuke nik neu horrela hasi nintzela bertsosaletzen. Azkenean ikusi nuelako hori nire intereseko gai batzuk hain zuzen ere feminismotik eta queer mugimendutik zetozenak bertsotan lekua zeukatela eta diskurtso interesgarriak ari zirela hor sortzen edo islatzen eta baita ere niri gertatu zait boio bertso saio batera joatea Lizarran eta egotea publikoan jendea ezekien euskaraz, edo behintzat ez zuena euskaraz hitz egiten eta nik uste hori bertso saio hegemoniko edo tradizioarekin lotzen dugun batekin litzatekela inoiz gertatuko ez azkenean jende hori beste interes bategaitik hurbildu da bertsolaritzara, baina bertsolaritzarekin kontaktu hori izan du eta
antolatu du bertso saio bat. Eta nik uste hori dela bertsolaritzak biziraungo badu eta egungo munduari erantzungo badio onartu eta sustatu behar den praktika bat edo gertaera bat. Harri jasotzaile munduan, azkenean, beste mundu guztik bezala ez, dan aldakorra da. Oain dela 1000 urte edo orain dela ez dakitzen bat urtekoa, ez da absolutua, ez da perfektua, ez da aldakaitza. Eta dana egokitzen di joan bezala, aldatzen di joan bezala, gizarti aldatzen doa, jendia aldatzen di joa, ohitura, kulturak dena, orduan horre ere bai aldatu birra daka. Bizira honin berdu, bai jendiak guk egokitu inberdeu gure habitatea, testu ingurura denak, eta guk mantentzen ditugun ohiturak eta barrak bare bai. Orduan mundua haure bai aldatu berra dago. Presiotasuna eman bertzaio, bisibilitatea eman bertzaio, hori leheno komentatu duna, perfil aldaketa eman bertzaio, orduan horrek ere bai egokitu inberdu bai ala bai, mantentzia nahi balin bazu ez, bai formatuak, bai irisgarritasunak, ze gizarte mota heltzia nahi diozun, eta denboran jarraitzea nahi dezun. Hoi balin bazure helburua, kontun hartu behar dezu momentuan, ze testu inguru dagoen, ze interes dauden, jendia ize gustatzen eta hortaz hartu behar dezu, ez? Komunikabidetan itan bezala, anuntzioak itean bezala, beti estrategia batekin, berdin. Bai, nire probat lehen WhatsAppeko hau isorta gotata, uste dugu gauzak beti izen dira modu batekoa eta hola sortu diela eta hola geratuko dira. Eta nik uste berrirakurketa bat inbidala eta perspektiba bera onditxu inbidala, ze azkenien gauzak ez die bapatien sortu, polipoliki sortzen fandie eta izen da bai herrixen arteko elkartruke bat, beste kasu batzutan elkartruke baino harrapoen jakue, baina orokorrien, ez? Belaunaldixen arteko transmisioa bai, eta nik uste konstientin izen bigarela hortaz, ez nausisa dukiela arrazoia porque sí, eta ya está, ez? O geuri dala ona eta arena txarra, ez? Osea, konstientin izen bigare, apurat, dano ondik eran, dano ibanatu, eta holan fan poli-poliki, ez da itxua ordeixek entzen, ez? Mobiluten da, bai. Biherrezkoa, bestela azken geldi hauena, gogoldixo itxajako, ero lizuna gurean, zertan biega movimentua. Argazki orokorrari begiratuko diogu, iruditzen zaizue Euskal Herrian kultura minorizatu izatearen aitzakiarekin batzutan badagoela kontserbadoreago izateko joera edo topiko bada? Nik uste egon leikela pentsakera hori minorizatua izatean ez galtze horren beldurrakin errotu nahi deula bai ala bai dakaun tradizioa edo dazkaun ideia fijo eta ancestralei, ez? Baina, nik uste ere bai bada hola nahi eta irrika hori guriakin mantentzeko, gure kulturai errotuta jarraitzeko, baina aldakortasun batzukin. Nik uste bat, komplejo hori daukula inongo dudabarik. Eta gainera, balorazioak itxerako orduen, exigirute jaku momentu oro label bat eukitzi da, eusko label hori, baina mas exagerau. Identitate oso markatu eukitzia, ez? Bai, ez, da inbiozu honeatik eta modu ontara, bestela galdu inbida, ez dakitxe. Gero bestelako seguruti zure egunerokotasunien, ero zure lan propio hortan eta ez dakutzula horren beste exigentzia, ez bestianako, ez zure ganako hortan. Itxi nebria itxen. Bai, nik uste baita ere gertatzen dela abangoardia edo aldaketa kanpo influentziek eragindakoa denean hartzen dela automatikoki erdalduntzat edo nolabait hemen sortzen dena edo tradizioa kontaminatuko duen zerbait bezala, ez? Eta ez gara konturatzen
kanpo influentzia, kanpoan uste hori dela hain zuzen ere eragiten duena, hori hemen sortzen denean erdal giroetan sortzea, ez? Ematen duelako ezin dela euskara sortu zerbait aldentzen dena tradiziotik. Eta hori da, nik uste hautsi behar duguna, erakusteko edozerk izan dezakela lekua euskal sorkuntzan. Bai, zelabait paradogikoa baldin badabe, euskal aurrizkio hori kentzeko directamente, ez? Labelo izan bezala. Ez ja geuri eta jazta. Bai, ados. Azken gogoeta horiekin itxiko dugu gaurkoa, eskerrik asko hiruoi zuen bizipenak eta susmoak konpartitzeagatik. Durangoko azokaren laizter dator eta ea hemengo oihartzunakara ere iristen diren, bertan ikusiko dugu elkar. Gaurkoarekin amaitu da, Zuloraren bigarren denboraldia. Ea laizter aurkitzen dugun beste aitzakeren bat elkar ikusteko, bitartean badakizue, zaindu zuen buruak eta albokoenak ere. Laster arte!